zuti bat, eta oso gabe zeitzen ari. Eta, ba, ala egiten zaino. Salatzen du dinamika aurkeztu genuenean, esan genuen, ba, entzun eta sentituko dituzuela, dituztela, eta gure ustez, ba, hori lortu dugu, ez? Ideologiaz gaindik, ideologiaz gainetik, gaitz larria dituzten, ba, euskal presoen askatasun eskaera nabarmendu delako, eta hori milaka pertsonen bidez egita. Eta horregatik gure eskerronak eman nahi dizkiago parte hartu dizkute guztiei. Milak eta milaka herritarrek emandako tamainako erantzunari esker, gaixorik dauden hamar euskal presoen eskubide urraketa eta oroar kolektibo guzti horrek bizi duen bizi duen egoera erdigunera ekartzea lortu dugu eta hori izan gure helburua. Uste dugu lehen helburua, hau da, aktibazio soziala ziklo berri horri hasiera eman genion eta horri ba, nolabaite hori lortu dugula. Gaitz larria duten presoen askatasuna lortu arte badakigu lanean jarraitu behar daukagula, beraz bidea luzea daukagula ere aitortzen dugu. Eta helburu berarekin datorren asteari begiratuko dugu. Datorren astea ez Baionan, azaroaren 19ari. Azaroaren 19an Baionan gai berarekin bagoaz kolektiboak deitu duen manifestazioan parte hartuko dugulako eta parte hartzera deitu nahi dugulako. Bost urte pasa dira, Aieteko konferentzia egin zen ezkerostik, etaren alde bakarreko bortxa amaieraz ba, jarraipena izan du, eta bost urte atzerako balorazio txiki bat egin nahi genuke guk ere. Konferentzia itxaropena eta ilusioa helerazi zizkieten euskal denoi ez, jendarteari, eta ez de fresko bat suposatu zuen. Baina euskal jendartearen gehiengo ikaragarriak konponbide prozesu bat irekitzen zela uste izan bazuen ere, tamalez, gaur, bakeldituta, dagoen bake prozesu bat esmintzu behar dugu, eta ondorioz konpontu gabea dagoela ere agerriko da. Madrilen eta Parisen ardura gabeak eriagatik eta errebantxak eriagatik konpontu gabe dago, eta ba, zer hobeagorik datuak baino mai gainean jartzea gaur zuen aurrean. Euskal jendarteari bost urte hauetako espetxe politika ba, nolakoa izan da, erakutsi nahi genioke, datu bidez. Datuek oso agerian uzten dutelako nola egin duen, edo zer egin duen ez, bost urte hauek. Batetik, duela bost urte, 675 euskal preso eta 71, hau da, nengo, laro, eta 99, espetxean eta dispertsatuak zeuden. 8 bakarrik zeuden Euskal Herrian, uneko 10.1. Egun, bost urte ondoren, 670 euskal preso daude, 70 espetxeetan dispertsatuta daude, euneko 95 kakotxa bost esan nahi du horrek, eta horietatik 3 bakarri daude Euskal Herrian. Euneko 4.1. Presoen kopuruan, kopuruan ere dagokionez ezberdintasuna, osea, ez da berdina, kopurua, ze, ba, asko zen gutxiago bada ere, ez da, estatuaren eskuza bat dasuna batik, baizik eta zigorrak osorik beteta atera direlako. Kopurua jentsi dira. 2011an senide beraien senide bat familiaren bisitatzera bidean joan zirenetik 13 izan ziren istripuan. Bost urte gehiago urteari urte honek daramanak dekin 6 izan dira dagoeneko istripua izan duten zenidean.
Eta mendekuan, oinarritutako espetxe politika honen eraginez, bidegabeki zigortua izaten jarraitzen duela oso handikoa da zibide kolektiboa gai honekin. Ze arrisku horrek hor jarraitzen du. Oraindik larriago dena, 16 pertsonek bizia galdu dutela ere ezin dugu ahaztu, hori legeari garrantzia kontu honetan, ze istripu horiek eraginda gertatu dira heriotza horiek. 2011ko urrian, 70, hau da, uneko 10,5 euskal presoei egin salbuespeneko doktrina bat ezarri zitzaien eta zigorraketa izan arren beraien kaleratzea ekidin asmoz gertatu zen hori. Egun bost urte beranduago, uneko 48 dago egoera horretan, uneko 13. Euskal preso dira estatu frantsesean betetako zigorraren batuketa egin eta kalean behar dutekena, baina horietatik 7 jada kalean behar dutekena, baina hartu dute. 2011ko azaroaren 3an, hainbat sendagilek kartzela politika osasunean duen ondorioz ohartarazi bazuten ere, 7 ziren gaitz larriak zituzten euskal presoak, 2011an, eta gaur egun 5 urte geroago osasun arloko langileek ondorio horiez ohartarazten jarraitzen duten bitartean 3 gehiago daude, 10. Horrek esan du, kolektibo osoko 2,8an guztira gaitz larriekin espetxean daudela. Beste datu bat, duela 5 urte, 12 euskal presoera bat bakartuak zeuden isolatuta, 1,8, eta egun 5 urte pasa ondoren 22 dira. 6,1. Euskal preso inguru dira, egoera horretan isolatuta dauzkatuta. Hoien artetik, aipagarriak dira, gaitz larriak dituzten Imon Iparragirre eta Txus Martinen egoerak, Aitzol Gogorza arrisku berean dago, bere modulo kidea urriaren 28an kaleratu horrelako. Eta, zelamendu egoera diren euskal presoen portzentaia oso handia izaten jarraitzen du, giltzaperak duen populazio orokorrean portzentaia alderatuko garen du, ez da. Beste konparaketa bat. Komunikazioei dagokionez. Gaurko egunez, mugatuak dira, erraduak izaten jarraitzen dute, eta hori, ondela post urte bezala jorratzen da. Honi gehitu bartzaio ikasteko eskubidea ukatzen jarraitzen zaiela. Beraz, espetxean giza eskubideak urratzen jarraitzen zaizkie, hori ondorio nabarmena da, eta gainera, datu batzuek egoerak okerrera egiten duela ageriko ere ikusten dute. Honen aurrean ezin gara, eskuak gurutzatuta zai egon, behin-behineko bakeskenatokia nahi dugu, guztia bideratzeko okoen aukera historikoa dagoela iruditzen zaigu eta ez gara alperrik aldo behar. Guztion implikazioa handiago bat behar degula. Eta eskubideen urraketak iragareko gauza izatea nahi genukela. Euskal jendarteak asko du egiteko, zentzu honetan asko esateko eta horregatik larun batean abiatu genuen ziklo edo aktibazio berri hori. Oso garrantzitsua iruditzen zaigu abiatu dugun bidea. Zentzu horretan, eskubide urraketei amaiera eman asmoz, berriz ere, alderdi eta instituzioek gutxieneko batzuk adostu behar dituzte da iruditzen zaigu, horretara gonbidatzen ditugu, bide horri bat parteka dezatela, zalantzarik gabe euskal jendarteak horrekin bat egingo duela iruditzen zaigula. Eta honegatik, bukatzeko, 3 ideia nagusi. Sarek esan nahi du, 1, 5 urte geroago euskal presoen kolektiboaren eskubideak urratuta daudela, etak bere ekinbide armatua uste erabaki horretik baino bortizkiago manera, 2, erantzunkizuna estatuaren adala, ez soilik, gobernuaren ere, B,
bere legeria betetzen ez duen gobernuaren adinako ardura duela iruditzen zaigulako, aginbide politiko honestrak atzerakoiei eta kontserbatzaileei men egiten dielako, justizia honek. Hiru, sare klaru bat honetan urtarrileko manifestazioan urtero probatzen duen bezala bere gaitasuna erakutsi du mobilizazioa garatzeko eta bakearen eta konponbidearen zerbitzura jarri nahi duela sarek ba, gaitasun hori, mobilizatzeko gaitasun hori. Eta azkenik, ba, entzuten eta sentitzen jarraituko dituztenik. Gaitezen, elkarren gana, izan gaitezen.